genekan larun bat horretan festeko azterketa, inglesekoa. Bai. Eta gelditu nintzen oso triste, en plan, ze prestatzen eraman hilabete oso azterketarako, eta bertan bera gelditu zen. En plan, un palo, no? Bai. Jode. Baina ni goratzen naiz asteburu horretan ja etxean gelditu nintzala. Bai, ni baita, Egintzen atera. Ez, ni baita. Maider, gogoratzen duzu, non eta nola jakintzen nuen duela urtebete konfinatu behar gintuztela? Justu klasean geunden, eta superondo goratzen duz fisika-kimikako azken klasean geunden, eta batean irakasleak esan zigun gauzak edo liburuak hartzeko, ze 15 egunez online bidez egingo genuen lan, eta printzipioz 15 egunez klaseak itxiko zituztela eta etxean egongo geundela. Zer pentsatutzen nuen zuk? Hasiera baten pixkat ez genion duen garrantzia eskaini, eta pixkat ez genekin ze eragina izango zuen gure bizitzetan. Orduan, Pentsatu zen ze ondo, etxera 15 egun? Hasiera baten pixkat ez oporrak, baino bai, ez dakit, 15 egun, eta gero bueltatuko gea, eta gera normal. Klaseak bertan bera galituko zirela, izela bertan bera galituko, eta azkenean irten ginen ostegun hortan klasetik, eta ikusi genuen WhatsAppean, eta mezu pila, eta ostiral horretan kontzentra eta bertan bera. Larun bateko manifestazioa bertan bera. Ostiral horretan egin behar zen kontzertu bat eta bertan bera. Eta bazkariak bertan bera. Eta orduan ordia izan zen, ostras, pues igual erreala da, hau, ez? Ni batxiller ikasten nengoen, eta egun batzuk aurrerago, hasi ziren klasean komentatzen pizka bat, nire amama joan da supermerkatura, papel pila erostera, nire ama da ularrituta, nire aita kontaktua izan du ez dakit norekin, desinformatuta nengoen, ni eta jende asko ez. Eta ez genekien zelan aktua, edo zer egin, edo nora joan, edo nori galdetu. Guia etxikuk zapaturako etxin sartu ginen. Etxin arrisku handiko pertsona batak hau. Eta bertan zapato goxin entera ginen ero baixako atzaldin ero. Eta zapato eguerditxik aurra etxin egon ginen. Hasieran nahi ezin iztu demoru nodeza, ez? Zelan sartuko atxue etxin azte bi askora eta asimila ero etxe zuidei bai etxea zuz eta txarto. Ni justo gaixorik negon, orduan ez negon klasean, eta nire lagunek deitu zidaten, eta justo medikoaren kontsultan neon. Eta esan zidaten, Inoa, esan mesedez zein den zure eskultura egiten ari gaena, hartuko dugula etxera goazelako. Eta justo eskola egun baten erdian joan ziren, eta nire liburuak eta nire gauza hartu zituzten, eta eman zizkidaten, bai. Egia esan hasieran, esan nun, 15 egun pixkat deskantzatzeko eta gelditzeko ondo etorriko dira, baina aldi berean izan zen oso surrealista dana. Gaina goratzen naiz, esan nula, bazpare medikoren gatik irtetzerakoan joango naiz kontxa ikustera, en plan, buelta matematera. Broma bat bezala izan zen. Ni hasieran hartu nun bromatzat, eta nire aita eta malo, ez da broma bat. Baina eski, en plan, asunto edo gai guztia super urruti geneukan oraindik, ez? Hemen oraindik ez geneukan, ez da kasuren bat edo zerbait, edo gure inguruan edola. Egia esan da, konfinamenduaren hasiera hori, aste oso zoroa izan zen aurretik, zeren guk ja montatuta genituen deustuko jaietarako batxosnagune guztia bat zegoen, baina genekien bazetorrela hori, eta azkenan erabaki genuen bertan bera ustea, gure irizpide propioz. Twitterretik ikusi nuen aterako zela, iragarriko zela itxialdi osoa, eta hor harrapatu nintuen ja montatzen elkartasun sarea izango zen ekimen kolektibo hori. Batean guztiak gelditzea, eta entxegu guztiak gelditzea, eta kontzertuak bertan beran gelditzea, oso sentsazio esaten zenula, hostias, eske mundua gelditzen nahi da, oso fuerta izan zen. I see the way you move, you're so fluid. Oh yeah, by my side, gonna
you hide. Eta uste duzu konfinamenduak eta pandemiak harrapatu zaituela zure bizitzako momentu on batean? Bai, nik uste baietz. 15 urterekin, hasten zinen ja Bai. parrandetan irtetzen, Bai. baimenak luzatzen ziren, Bai. honena etorri hartzen. Bai, justu ni goratzen naiz, uda hori, kuadrillarekin nola hitz egin da ez, uda hori izango zala, gure udik onena edo gauza gehiago edo baimen gehiago, ez, askatasuna izango geneukan uda izango zala. Zuen ametxetako uda izan behar zen, Bai. baina zen izan. Ez. Pandemiak harrapatu ninduen, bizitzako puntu nahiko garrantzitsu batean, esango nuke, inflexion puntu moduko batean, unibertsitate ikasketak bukatu berri, lan batean hasi nintzen eta nahiko ilusionatuta. Neuan ikasten, Leioan, eta asteburutan biharrin eta bernan. Eta lagunakin eta ondo, bastante estable esango, igual, nire bizitzi, bai. Ez neukan pentsata beze aurrera zerrengo neban, zerreina nein. Momentuz nire espektatiba garrak zin, karreria matxu eta alko banean, etxetik urten, ero. Pandemia hasi zenean, niri deitu zidaten eta zantzidaten ezin zara lanera etorri, situazio enotan gaude, eta nik nire amarekin bizitzen nengoen, baina irabazten nuen dirua ezen asko. Orduan eskerrak nire ama pandemia guztian lanean egon zen, emakume bat zaintzen, eta nik eman behar nion nire ingresuak. Ze hasieran bai izan da pizka bat gogorra, ze nire ama dibortziatuta dau, eta 4 umerekin. Orduan alde horretatik bai izan da pizka bat gogorra, ze ez genekien zelan eraman egoera. Zeintu ziren zure beldurrak pandemiaren hasieran? Agian batez ere ni neukan beldurrik ez garrantzitsuena zen, nire familia kutsatzea nigatik ez, edo batez ere nire aitona eta amona kutsatzea edo norbaiti kalte egitea nire erruz ez. Ez jakintasuna nik uste beldurra sortzen dula, ze ez genekin zer gertatzen ari zan, zure etxean zeunden, eta esaten zenun, ostras, zer gertatzen ari da, hor kanpoan ezin da zeatera, eskularrukin, supermerkatura, eta itxaropen aldetik baita ere dana oso ilun ikusten zen, eta oso arraroa zen dena. Etxean aurkitu nintzen, ama eta 2 aizpekin, 3 ikasleak, ama telelanean, ordenagailu faltan, wifi txarrarekin, eta, pixkat hortan, alik eta oberen kudeatzen bai emozionalki, bai ikasketen aldetik, bai harremanak zaintza aldera. Neri superastunak egin zitzaizkidan klase onlineak, ze batetik irakasleek edo lan gehiago ematen ziguten, ez? Eta etxeko lan asko, ni goratzen dut askotan super edo ordutegitik kanpo egiten nuena lan, ez? Ni baita, igual ja bukatu zen ikastola, baina ni jarraitzen nuen iten lan bat edo. Eta gainera irakasle batzuk ez ekiten nola erabili internet, eta, bueno. Izan da pizka bat estresantea, ze neukan nire anaiak, beraien ikasketak igual hasi ziren txarto ibiltzen, ez nekien zelan lagundu ez. Eta gure situazioa eskerrak daukagula etxien ordenagailua, wifi eta hori. Badakigu beste etxeetan ez direla egon baliabide berdinak. Egia esan da, nire animoak, berez, egia da, 2 astetarako esan zutela izango zela, baina zegoen ezakite, zurrumurro hori, edo bintza sentsazio hori luzeragoko zerbait izango zelarena. Hala ere, nik ez nuen inoiz usteko, eta igual norbaitek esango du, ni banekien,
ez nuen pentsatuko urte bete pasata horrela gongo ginenik, ez? Eta ze momentutan hasi zinen ikusten hau ez da 15 egunerako, hau izatengo da, kurtsoa, ez da inoiz itzuliko presentziala izatera. Justo, ze pixkanaka 15 egunak pasatzean, eta ez dakit email bat edo zerbait agertu zen, eta epea luzatuko zutela, ez dakit hasiera baten uste dut aste bat gehiago izango zala, eta gutxinaka luzatu egin zuten guztia. Beste neurrikin bizitzea epe luzean, osea, ja urte bat pasada, eta urte bat hola jarraitzea, pues, eske dena oso arraroa da, eta oitzea baita ere, eta honelako gauzetara oitzea baita ere beldurra ematen du, esatezu, ostras, eske igual hau ez da oraintxe bukatuko.